Deun bezala gaur den ezingo deu batxin zuzeriakin gozatu, baina hala eta guztiz ere bere omenez indako eskultura honen albuan, betiko moduan hasiera emango dio, eta hasteko eskultura bea eta hemengo argazki sorta ederra aurrezko bat egin agurtzen hasiko. Gaurko apertua hemen grabota dago eta familiantza torrigarri gisa nagoetxo dugu, kanon partetik gan. Vale? Salud bat. Salud bat.